Bueno, liburu hau edozein egin dezake, osea, egin denik, baina edozein egin dezaken, eta pixka bat inurri guztiok WhatsApp taldean, eta bai podcastetan, eta bai retirotan, eta da gure kezka, gure ardura, gu kezkatzen gaituna, eta alaitzen gaituna ere bai. Eta bueno, nahi tokatu zitzaidan egitea, egin dut 10 kapitulotxo oso motzak nire historiari buruz, eta gero beste inurri parte hartu dute, eta hori zoragarria da, jende pilo bat, hemen zaudete, parte hartu dezuenak, zozen nahi badezu esan, ja kapitulo... Firma! Hori, Bizkaikoak, etorri Ainara! Egin dute kapitulo bat zoragarria, las señoras de Lampa. Medikuak esaten badizu ez, udara dator eta ebakuntza beranduago egin behar dala, no seke, beraien juten dira, 5 kalbas, hor, venga, pensedes, nahi den medikuarekin itzegin eta dira, una piña, hori da inurri tribua. Eta liburua oso gomendagarria, bakarrik 16 eurillo, eta hor edukiko dezue salgai. Eta, bueno, sinatzea ez da behar, porque... Nola eze! Bueno, eskerrik asko!